Zazpiak puntu-puntuan, hasiko gara. Merba salam. Fatik esan dit, ongietorria jasanieraz, sukran guztiei, eta eskerrik asko denei arratsalde euritsu honetan, Martin Ugalde Kultur Parkera gerturatu, eta foro honetara gerturatzeagatik. Niretzako egun berezia da, eta ezagunak eta lagunak tartean, eskerrik asko, nire etxea den honetatik ere, berriatik, eta badakit ere etxeetatik streaming bidez jarraitzen ari direla, eta hemendik nik ere nire etxera Lizarrara agur bat bidali nahi dut. Eskerrik asko berria, elkar eta jakini, Aleka bildumako 13. liburua da, aurrekoan aurkezpenean ere esan nuen, badok 13, eta Aleka bildumarako nire ondarrezko alea da liburua. Saharari buruz euskeraz idatzitako lehenengo liburua, kazetaritza kronika bat, arnaz luzeko kazetaritza, eta berriari esker kateatu naiz ni mendebaldeko Sahararekin, eta azken batean 20 urtez egindako lanaren bilduma da liburua. Saiatu naiz argazki bat egiten, Fronte Polisarioak 50 urte egin ditu aurten, askape mugimendu nazionala da, Fronte Polisarioa, esan bezala 50 urte egin ditu aurten, eta Sahararrak 50 urte baino gehiago daramatzate borrokan. Horregatik jarri diogu gaurko hitzaldiari mendebaldeko Sahara 50 urteko borroka. Ez dugu ahaztu behar, borroka hori hasi zela artean mendebaldeko Sahara Espainiako kolonia zenean. Eta nolabait liburu honen abia puntua kolonialismoa da. Nik esaten dut ez dala historia liburu huts bat, ez dala geopolitika liburu huts bat, baina bai historiaren historiatik bidai bat egiteko aukera daukagu liburuaren bidez, iraganetik gaur egun arte, hori kolonialismoa, okupazioa, exodoa, gerra eta gaur egungo egoera ere bai. Nolabait argazki panoramiko bat dela esan dezakegu. Eta esaten nuen ez dela historia liburuts bat edo geopolitika liburuts bat, saiatuko naizelako ere Saharako kulturari, poesiari eta hizkuntzari ere keinu bat egiten. Nire ustez liburu honen altxorra lekukotasunak dira, eta hemen ikusten duzuen liburuaren azala Enbarka Brahim Bumahruta, bera Fronte Polisarioaren sortzaileetako bat izan zen, gaur egun oraindik bizirik dagoen emakume benetan kutxuna. Sahararrek esaten dute, egun hauetan hitzaldietan Saharar batzuk gerturatu zaizkit, eta esan diate, beraientzako ama bat, Sahararren ama dela, Enbarka Brahim Bumahruta, oso emakume estimatua da, eta klandestinitatearen urteetatik askapen mugimendu nazionalean egondana. Eta, orso argi izan nuen, berarekin elkartu nintzen goiz hartan, bere etxean, bere jaiman, argazki hori atera nionean, jaimaren aurrean oso argi eduki nuen hori izango zela liburuaren azaleko argazkia, hain zuzen ere, dakizuen bezala, Sahararren simbolo handiena jaimak direlako. Berez kanpalekuetan dauden jaima hauek berez ez dira jaima deitzen, agaitun edo, gurutze? Berez jaima die, hasieran jaimak ziren, baina gero nola hori zen hilekin daiten dan, da oso zailetan materiala lortzea, baina iten da lona moduzko geton edo aguatin. Hori da. Jaima tradizionalak artilez egindakoak ziren, eta hauek lonazkoak dira. Esaten nuen jaima Sahararen identitatearen kultur edo ikur nagusia dala, eta aipatu nahiko luke lurralde okupatuetan jaimak gaur egun debekatuta daudela, eta horrek ere esanaia eta zentzua ematen dio liburu honen azalean jaima hori egoteari. Esaten nuen hori, Saharako historia
historia txikiekin arilkatu dudala, arilkatuz saiatu naizela, eta nolabait esan historia hori handia, historia txikiekin, Sahararren kontakizunak, historiaren pasarteekin tartekatuz. Eta esaten nuen bezala, liburu honen altxor nagusia Sahararren ahotsa da, beraien testigantzak. Baina ez hori bakarrik, baizik eta ere, liburu hau lehen esaten nuen euskaraz idatzitako lehenengo liburua dela, euskaratik eta Euskal Herritik idatzitako liburua da, hain zuzen ere, saiatu naizelako ere islatzen, Sahara eta Euskal Herriaren artean dagoen harreman estu hori. Sahara eta Euskal Herria geografikoki oso urrun daude, baina oso gertu dauden herriak dira, eta liburu hau idazterakoan ohartu naiz zenbaterainokoa den konpromiso hori, ez? Euskal Herriko herri askotan Sahararen aldeko elkarteak daude, eta erakundeen aldetik ere lan itzela egiten da, ez? Bai lan humanitarioa, baina bestelako lanak ere bai, eta horra aipatu nahiko nituzke Euskal Fondoa, Egoa Institutoa, Mundu Bat erakundea, eta Arabako Saharako lagunen elkarteak bereziki egiten duten lan itzel hori. Eta liburuan nola ez, Sahararren ahotsak daude, baina gaur badaukagu saharar bat gure artean, eta erdi saharar bat ere bai, baina Euskaldunen lekukotzak ere jaso ditut, eta gaur hemen ditugun lagun horiek hain zuzen ere liburuan agertzen dira. Bide lagun apartak, gaurko mailinguru eta solasaldi hau bideratzeko, nik uste dut hemen gauden guztiok bihotzean daramagula Sahara, konpromiso personala daukagu Sahararekin, eta, hasiko naiz aurkezpenekin, nire eskubian, Juan Carlos Izagirre, gaur mediku bezala eta politikari bezala dago hemen, lagun bezala ere bai. Bera lehen aldiz joan zenean kanpalekuetara mediku bezala joan zen, naiz eta gero itzuli den nolabait EH Bilduko ordezkari bezala, eta lurralde okupatuetan ere kontatuko dugu geroxeago, nola nik esaten deten politikariek egiten dituzten promesak ez dituzten betetzen, Juan Carlosek promesa bat egin zuen eta bete egin zuen lurralde okupatuetan 2015ean egon zenean. Hemen eskubian Gurutze Irizar, Fatimetu, eskerrik asko Gurutze, exodoaren eta gerraren lekuko izan zen, Mohamed Jakenbarek aipatu nahiko nuke, gaur ere gure artean dagoelako, Pakito, bere bidez sartu zen bera edo kateatu zen bera mendebaldeko Sahararekin, ez zuen zalantzarik izan, errefusiatuen kanpalekuetara joateko okupazioa hasi zen unean. Beste saharar bat izan zenan eta 15 urtez egon zen kanpalekuetan bizitzen. Hemen ezkerrean Fatimetu zenan, bera kanpalekuetan jaiotakoa da, eta 4 urterekin etorri zen Euskal Herrira, Bermeora joan zen bizitzera, hasiera batean, eta handik garai batera ikastegietara. Aurrekoan esaten zian Bermeoko euskerarekin ikastegietan ez zeukala modurik moldatzeko. Berriro ikasi behar izan zuen euskera, ezta, Fatimetu. Bera SIFA elkarteko kidea da, SIFA elkartea aurten sortu dute, Euskal Herrian bizi diren erizainen elkarte bada, eta kanpalekuetan lanean hasi dira, hango egoera, osasun egoera laguntzen, nolabait esatearren. Eta bera ere, Juventuz Aktiba Saharaui taldeko sortzaileetako bada, diasporan bizi diren gazteak elkartu dituzte, elkarte horretan, eta saiatzen ari dira sensibilizazio lana egiten, eta nolabait diasporako gazteak elkartzen eta aktibo izaten, ezta, gatazkarekin lotuta ere bai. Eta ezkerrean Juan Mari Arruabarrena,
azkoitiarra da, naiz eta Azpeitian bizi den. Aurkoskorra zenetik arkeologiarekin liluratuta dago, Azkoitiko Munibe arkeologia taldeko kidea da, txikitandik, eta 2007 urtean joan zen lehenengo aldiz Mendebaldeko Saharara okerrez banago, 14 urtez jarraian ibili da han lanean Euskadi Sahara kultur bilakaerarako erakundeko kidea da. Aipatu nahiko nuke eta gerora horretaz ere galdetuko diot, erakunde honek lan itzela egin du Andoni Saez de Buruagaren zuzendaritzapean lan itzela egin du eta horretaz ere hitz egiteko aukera izango dugu. Azken batean mailinguru honetan Mendebaldeko Saharari ertz ezberdinetatik begiratzeko aukera izango dugu. Ongi etorriak denak eta eskerrik asko. Solasaldiarekin hasiko gara eta Juankar, lehenengo galdera luzatuko dizut. Kanpalekuetan 50 urte daramatzate sahararrek basamortuan. Egia da zu laguntza humanitarioa ematera, joan zinela lehenengo aldiz, duela 21 urte, mediku bezala lanera. Egia da Juankar ere urteotan zure diskursoa ere aldatuz joan dela. Zure hitzetan askotan aipatzen duzu, gatazkaren jatorrira joan behar da, gatazka honi irtenbide bat emateko. Ez dugu ahaztu behar, hori kanpalekuak ezerezetik sortu zirela, aurretik inor bizitzan etzen ere muidor batean elkartu zirela sahararrak, Hamadan gaur egun erbestean estatu bat sortu dute, hezkuntza eta osasuna doakoak dira, iraultza bat egin dutela esan daiteke ere, baina, leku guztietan bezala, han ere kontraesanak daude, Juankar. Errefusiatuen kanpalekuak, kanpalekuak izaten jarraitzen dute, errefusiatuen kanpalekuak, baina nola joan dira eraldatzen, da zuk azken batean urte asko bertan egon zara aintzat hartuta. Bueno, eskerrik asko onbiepenengatik, atzalde on denoi. Sandi Kristinak ez aipatzeko, baina lehenengo hau aipatu behar de, liburua zoragarri jaiatzi dula, oso errex irakurtzen dana, eta kontuatu gabe informazio asko jasotzen dela liburua irakurriz. Eta hoi esan ere hemen txiki xamarra sentitzen naizela, karo, kanpalekutaz hitz egiteko adibidez, gurutze hemen eukita, eta beak bai ezautu dula kanpalekuen hasierako urte latzaiek, guria beste fase batien ezautuakoa gea. Nik uste, kanpalekuak aipatuta, dano aitortze segula burua, oinarrizko hau zabar, kanpalekua errefusiatu batzu daude, eta errefusiatua balima daude, esan nahi du, hor jende badagoela, be lurraldetik kanpo, eta lehenengo baldera inberko nioke gure buruari beti zergati daude, be lurraldetik kanpo, eta atzean zer dagoen, ez? Eta askotan, oinarrizko galdera hau ere, ez dugu egiten gure buruari, eta, koinziditzen duzu jende askorekin, kanpalekutara juten dela, bere ikuspegia badaukala, baina agian oinarrizko galdera hau ez dula egin. Eta ni uste importante dela, errefusiatu kanpalekua da, eta errefusiatua daude. Baina egila da, dakada berezitasun bat, eta gero itzengo dugu honetaz, eta da, urtetan luzatzen nahi dela, eta behin-behinekoa izan behartzun egoera bat, kronifikatu indala. Eta horre dakarki, dakarki gauz asko, batetik, seguru ez, gurutzek ezautuzun hasierako urte haiek, eta jaimak aipatu dituzuen, eta nola bizi izan zuten orduan, eta momentu horretan pentsatzen eta importantena zala, bizirik irautea nola bait, nola moldatzen jundan urtetan, seguruna ez du zer ikusirik, seguru, ez du zer ikusirik, nilaro eta mazazpin emezortzin lehenengo bidaia egin nuenean ikusi nuenarekin, eta esango nuke, 97koa eta oraingoa ere ez dula zer ikusirik, ze urtea pasa ala, aldatu iten da ura. Eta nik uste aldaketa horiek normala konsiatu egitezke, pentsatu hor badagoela jendea 50 urte askokin, bertan jaio dala, ez dula besteik ezagutu, eta situazio oso gogorra eta latza da, han Hamada famosu hortan, jaio, bizi, zure gaztaroa, zure bizitza egin beharra, eta etorkizunerako beti itxaropena bai, baino iluna ez. Ni
lehenengo aldian junitzanean, ikusi nuna zen, Sahararen izaera berehala kontuatzen zen nolakoa zen, kontuatzen zen horre herri badagola erresistentzian, itxaropentsu, garbi dutela hortik bueltatuko jala Sahara libre batea, eskuzabaltasuna izugarria da, eta gero ni pertsonalki eta mediku bezala junitzen, alozin eduta gehitu nintzen, ja urte horietan zenolako antolaketa zuten. Nik imaginatzet eta imaginatu beharra dakaten nolako esautu, gero kontatuko digu gurutzek, baina bueno, zuki atzetako libura bezala irakurrita, imaginatu dezaket, nola izango zan, ara itxizianian milaka Sahararak, basamortu batea, ezer etzegoen leku batea, eta erabaki zutenian hor mantendu behar zutela, pentsatuz, imaginatzen dut, egoera behin-behinekoa zala eta nahiko azkar bueltatuko ziala bere Saharara, ez? Orduan, nire izten izenean ja ikustet oso kanpamentu ondo antolatuak. Wilaia ezberdinetan, kilometro batzuk separatuta, hoi ere ondo pentsatuta seguruna, militarki dana batera ezeotea buzte bentaja bazala, eta esango nuke osasun arloan ere, zein epidemia sortu ezkeo, batzui afektatu baina da nahi ez, eta ni uste oiana pentsatuta, eta gehoia, Wilaia barruan, nola dauden dairak, iria bezala, hiri bakoitzian bere auzoak, eta danetan bere eskolak, bere ospitala, bere dispensarioak, antolaketa izugarria eta gaina eskainiz bizizienei, sistema publiko baten bitartez, hezkuntza, osasuna, eta hemen junda hua ikustea, liluragarria ditu zitzaian, eta geho gehitu nintzen beste gauza batekin, eta ni ustete izugarria dela, area jute zanean, zukin izin dezun bezala testigantza batzu jaso eta gero transmititu Euskal Herritarrei, aukera dakazula ezagutzeko historiazko eta nola herri bat nomada izan dana, nola behartuta izan dan nomadismotik pasatzea beste egoera batea, eta nola dare jarraitzen duten bere borrokan eta testigantza oso gogorrak erikusten dian, gehitzen godu lurralde okupatuetaz, baina ni horrekin gehitzen naiz. Eta egia da, eta zango nuke, ja ordun, mediku bezala junitzen, baina ja geostikan ere viaje guztik inditugunak, 17 bidai inditut, eta beti erizainak, pediatrak, medikua, jun izan geha, beti garbi eukideu area jute zianak aurretik oso ondo jakin bertzutela noazi joazten zergatik zion jende hori eta ze arazo politiko zein justizia zeuden atzetik eta hoien soluzioa zein dan. Azken finean soluzioa garbi dago da hoiak kanpalekuak desegin eta bueltatza Sahara guztik bere Sahara libre batea. Eta ja ordun, eta aukera izan unian, alkate nitzanean, erabaki nun etzala nahikoa laguntza humanitario soil bat, baizik eta oinarri politiko bat egon behartzula laguntza horretan. Eta, alkate izan daia, hainbat laguntza eman genitun, eta tartean, behintzat aipatu nahi dut, balio izan zuna, fusilatu zituzten Saharar batzuk muruaren ondoan, errekuperatzeko gorpu horiek, demostratzeko gorpu horiek ez ziala desagertutako batzuk, baizik eta fusilatutako batzuk, eta balio izan zuen Europan akusazioa egiteko, hainbat militarrei, eta genizidoaren akusazioa egiteko Marokoari, ez? Orduan, bukatzete, urte asko pasatzi olako egoera batean, ondorio diferente ditu, ni uste poliki-poliki kapitalismoa eta konsumismoa ditun akatz guztik ere poliki-poliki sartzen diala. Eta gero daga, eta hau, ez da oso txukunak elitzen batzutan esatia, baina Nikola sentitze eta esan beharra dakat. Laguntza humanitarioa oso importantea da, oso kanpalekuetan, izan Sahara, no izan beste munduko zein lekutan, baina atzetik on behar du garbi ze gertatu dan hoiek horreoteko jakinmin bat. Eta horren ondorioz posizio bat hartu. Eta hemen garbi dago, zintzu dian okupatzailea, zintzu dian erantzuleak,
eta zer egin behar dan soluzio emateko. Igual usatu Bueno. inoiz pixka ez da egite. Kritika politikoetan hasi aurretik, itzuliko gara hori kanpalekuetara, sorrerako urte hoietara, Marokok 1975 urtean okupatu zuen mendebaldeko Sahara, Gurutze Irizar garai horretan Kanarietan zegoen, Tenerifen, eta egun batetik bestera Gurutze dena atzean utzi eta oso argi izan zenuen kanpalekuetara joango zinela, kanpalekuen sorreraren lekuko ere izan zinen, esan beharra dago refuxiatuen kanpalekuak emakumeek sortu zituztela, azken batean gerran, gizonak gerran zeudelako, eta zuk Gurutze izan zinen ere exodoaren lekukoa, gerraren lekukoa, gaur egun Gazan fosforo zuriarekin palestinarrak bombardatzen dituzten bezala, garai horretan Marokok fosforo zuriarekin eta napalnarekin sahararrak bombardatu zituen, zu momentu horren lekuko izan zinen, eta askotan aipatzen duzu ura basakeri bat izan zala, genozidio bat izan zala, nola gogoratzen dituzu Gurutze egun hoiek, bombardaketen egun hoiek, eta gerora kanpalekuen sorrerako uneak. Bueno, nik eskerrak emango izuet, beste zer baino lehen hau, etorreziatelako. Azkeneko 73-74 horreia ikusten zan giroa berotzen zijola. Eta 70, Sahara zan, espainola, eta da, naiz eta toki askotan zan, la ex-kolonia, el-ex ez, Espainik da gaurko eunen potentzi kolonizailea, orduan Sahara izatez eta legez espainola da, gerokok. 75ko maiatzen etorri zen ONUko misión visitadora edo esaten zuen da, espainolak oso pozik zeren, eman zien Sahararrai ikurriñak, Punseko ikurriñak, eta ez dakiz zer Partido de Unidad Nacional Saharaui, ez dakiz nola zen hori, eta irten zien danakan misioi etxoitea ez dakiz zer, eta derrepente misioa aliatu zanen, hartu eta zeituen Polisarion banderak. Hori izan zen espainolantzako, eta hortik, ez dakit horra zizien mala hostin jartzen ozer, baina Eta zeitun juntzien gauzak berotzen, jendeak hartzelan, giroa oso berotzen. Garbi zeon, eta UMD-ko militarrakan zigortuta zerena garai hartan, eta horik esaten due, ginekiun zerbait zetorrela, baino Espainik militarra ere esaten zian, etzuela inoiz Sahara zeatuko, eta ez dakiz zer. Eta azaroan bin eontzan emeritoa, aiunan kristoan espitxe botaz militarra esan ez goez hemen dio jungo, guek hemen ez digutziko marrokiarra sartzen, zer da hori, eta 14 ia mugantzeren marrokiarrak, hori dana aurretik indazean. Erakutsi zigoen irudi batzuk, eta zean, zibilek, kamioietan, estatu batutako ikurriñakin, da ez dakiz zer, baina hori zen, martxa berdea, baina beltza beste alderdi batetik zetorren uratzegoen eakutsi. Eta militarrak sartu ziren, sartzen dien bezala. Orduan, herritan zeon jendea, aiunen dajlan, busdurren, toki horitan zeon jendeak, aldeiteko modun zeonak kotxe hartu, baina hola, kotxe hartu, eta basoa mortura. Etzekien noa, etzekien nola, baina bazekien etzuela nahi marrokiarrak eta moritanerrak hegoaldetik. Orduan, jende botatzen zon bere burue basoa mortura, Polisariok ez zeuken ezerre preparatuta. Orduan, egin behartzen lehenengo nolabaiteko kanpalekuk bitarten hor, zen marrokiarragoitik, mauritanerrak betik, eta ezintzan jende guztie toki baten euki behartzen, nolabait, eta gero moitu, gauez. Behineko kanpalekuak ezarri ziren.
Bai, lurralde argeliarrara ailatu biterten. Orduan, horri izan zien, ze ni Mudregan neon eta han bombardeatu zuen, baino Amgalan ebai, Mahbezen ebai, Geltan ebai, osea, izan zien toki ezberdinek. Ura ze izan zen, ez da gait esplika hori inleiken, da, de repente, bumba, goiti bera eroitzen da zerbait, eta bueno, nik konturatzen ditzen, begikela erre puntue, malkoa, sudurrere bai, barrutik erreta, haua, estarrie, tragatzeko mine, eta aldi bere nola, logure bezala olako sensazio raro bat, baina bat eta bestia eta bumba, eta jendea mendialdea korrika, sakabanatu, eta gaina nun sartu zen, azpin sartu. Taljan bat bai noiz behinka, baina zer gutxi bana. Hasi ginen, zer genduken gaina jendei launtzeko, ez genduken gaza bat, ez genduken ezerre. Orduan, bueno, aizkenen zaku bat hartu eta zakun pusketak, persona pusketak. Zaurituk, nola baita esan, etxointzazue pixka eta nola baita aguantatu dezakezun, zerbait lortzen deun baita etiozuntza, ez genduken ezerra. Ola ion ginuzten 200 eta, bigarrengo eunen, abietu ginen Gelta aldea, lortzen gendun zaurituak ematea. Baina, klaro, eunez ezin ginen moitu. Zeigoitik abioa, rekonozimentuko abioiak dana ikusten zuen, movimentu dana, hori izan zen desastre bat. Eta hola, eunek, ez da izan zien 4 eun, 5 eun biden hiltzienak, eta lurralde argeliarrara ailatu arte. Eta behin argeliko lurralden, nola baiteko babesa sentitzen gendun, ze bagenekun marrokiarrak etzila ausartuko hasieran behintzat lurralde argeliarren ikutzen. Horra, ipatu beharko genuke gurutzere, bombardak eta horiek gertatu zirenean, 1976ko otsaiaren erdialdean, inguru hortan edola. Espainiako bandera, oraindikan Aiuneko kuartelean jarrita zegoela, eta otsaiaren bukaera arte, ez zutela soldadu edo militarrak, legionariak, ez zirela Mendebaldeko Saharatik alde egin. 26an juntzien. 26an irtentzien da justu gabortan Birlehleun zeatu zuen republika. 27ko gau horretan gainera Mohamed Jakenbaraekekin ezkondu zinen. Gau horretan ezkondu ginen, bai, oso romantiko eta oso politia bai. Han mendipuntan. Goizaldean entzun zenuten irratian errepublika aldarrikatu zutela Lidal gau horretan. botanean zan gendun arabitu. Bai, justu. Baina, gauza horik saiatzen zea niko hain esate batako egunotan Gazako zeakin da, telebista irudik ematen hasten danen aldatu iten dut. Ezin dut ikusi ze, ezin da esplikaturein ze sentitzen dan gauza horik ikusten dituzunen. Zure etxean egon nintzenean gurutzea aipatzen zenidan askotan galdetzen diozula zure buruari nola gizakiak egin dezaken olako zerbait, ezta? Eta nola gaur egun Gazan ere halako sarraski bat ikusten ari garen. Bai, eta jarraituko du ikusten da gero zizkordan erakongo dira. Eta geroko hori hola da. Hori hola da, eta Sahararra konkretuki dauzkie, hori Imanolek nera nahi esaten du. Herri txiki eta aberatsa izatea baino gauza okerra horik ez daula mundun. Oso erresa da, laukatu die, benga zuek, fuera. Eta aldi beren dauzkin aberastasunek, horik oso tentagarri die, aurreko maila hortan ibiltzen dienak, diru, ekonomia, ez dakit bana. Eta kanpalekuen sorrera hori nolakoa izan zen gurutzen, nola gogoratzen duzu, lehen aipatzen genuen gizonak frontean zeudela, batzuk militarrak, beste batzuk diplomatikoki ere bere lana egiten, zure senarraren kasuan adibidez, eta nola gogoratzen dituzu kanpaleku lehenengo une haiek, ez? Etzegoen eremu batean, kanpaleku batzuk nola eraiki ziren?
Betu guri tokatu zitzagun, justu gu Modregatik eta etorri ginenok, sortu gendun Dajlako huilaia, Dajlako kanpamentue, gu bai aliatu ginela utza, ezerretzeola eta geoke sortu gendun. Hori zantzan apirilen, 78ko apirilen izango zen. Zegero segit delo liltzanen angenden, orduan, ba hori, dare, Juan Carlek esaten zuen, kanpamentu ez dare danak batea, hori estrategi ere ba omen da. Osea, aparte, eta gero organizazio aldetik eta, nolabait zatituta, zeatan auzotan, barriok auzok, eta gero hilarak. Horia administratiboki edo, zehatzeko, umedanak eskola, euki gendun gorrin epidemi bat, ez genduken ezerrenik inoiz ikusi gabe suero intramuskularrak, kadukatutakok, baina ez genduken sueroik eta zerra umei jartzeko, orduan, hola hartu, ura jarri, eta, labair, nik ez da gizien baitu mailtzien, nik ez da gitura zertzen, baina, sortu zien kanpamentuk, pixkanaka, oso zea gutxik inazieran, eta gero, pixkat eta, ze, klaro, etorri zienake zeto zen ezer gabe. Orduan laguntasun eta zerbait ailatzen naizan, baina oso gutxi. Oso zaila izan zan hasiera hartan, baina aldi beren jendea, oso pozik eta oso animalta eta oso gogotsu, ze beraientzako kontutan eukita sahararrak nolakok zien momentu hartan, ze orduntxe zeren lehenengo ikasle unibertsitariok karreran bat bukatzen, orduntxe 70ko hamarkadan. Neskak oso gutxi juten zien eskola, 70 inguru hortan hasi zien fosbukrako, fosfatok ateatzen da orduan, jende asko basamortun bizizana, animalikin daztak izan sedentarizatu intzan da etorri zien aiunea eta bizizatea orduan, beraien bizitzare, egun horitan asko aldatu zen, daia kanpamentuta jutea hori izan zen erabateko aldaketa izugarria. Baina ez zan egeioko arazoik egon, geton horitako bat jarri, umekan lurren eseita, idazten, ikasi, emakumak lanen eake emakuma eskola bat sortu zen, zeitun martxan kontutan eukita, senarrak, semek, anaiek, atxek, hori danak frenten zerela. Eta handik etortzen zien berrik, etzien oso onak izaten. Baina, gerra batek dauzken gauza danak. Ez dugu aztu behar hori, 16 urtez, egon zirela gerran, Fronte Polisarioa eta Maroko, 89an etorri zan suetena, eta hor 29 urteko garai bat, ez bake eta ez gerra bezala ezaguna dana, sahararren artean, eta ez dugu aztu behar, duela 3 urte berriz ere gerran hasi direla, Marokok suetena hautsi zuelako. Zu Fatimetu kanpalekuetan jaiotakoa zara, eta senideak eta bertan dauzkazu ere bai, maiz joaten zarela uste dut, eta azken urteetan ere erizain bezala joan izan zara lanera, pixkat nola ikusten dituzu kanpalekuak gaur egun, eta batez ere beti aipatzen da, ezta, krisi humanitarioa oso larria dala, elikagaiak eskasak dira, eta pixkat zer da zuk ikusten dezuna ara lanera joaten zarenean? Hasteko, mila esker etorri zaten guztiri, zorionak Kristina, indezun liburue sekulako dalako, benetan zorionak, eta irakurtzea gomendatzea izuet. Juan Karrek esan duen bezala, oso azkar eta gustu asko irakurtza liburue da, eta kontuatu gabe ere, beak esan duen bezala, datu asko jasotza dituzu ez. Eta baita ere, eskerrik asko gaur hemen zaudeten hoi ez, zuek bakoitzak bere modun ez, bere ondarralea jartzatik, Saharako gatazka bukatzeko, o behintzat azturan ez erortzeko.
Bueno, urte desente pasadia, 55 urte baino gehiago pasadia errefuxiatuen kanpalekun hasiera hortatik ez, eta egia da ez, hasiera baten izan bartziala, baldi baterako kanpamentuk ez, soluzio bat bilatu bitarten, errefuxiatu hemen gune hontan, eta lehen osan dezunez, basamortuaren basamortua, eske hori da, la jamada da, hori, basamortuaren basamortua nun temperaturak iristen dian 55 gradutara itzaletan. Eta leheno gurutzeke oso ondo esplikatu bestela nola izan dan emakumeak nola altxatu zituen kanpamenduk. Baita ere badaude gutxi batzuk fronte polisariokin batera armak hartu zituztenak eta gerran bat intzutenak. Orduan gaur egun egoera latza. Latza eta... esatea ez, itxaropena dela azkena galdukoana, baina benetan batzutan zenbat itxoin behar du herri batek berea dan leku horta bueltatzeko. Guk herrialde bat dauke, Mendebaldeko Sahara da, nik ez dut nire herrialdea ezagutzen, familia dauket ez detena ezagutzen eta ez detena sekula ezautuko, hola jarraitze baldin badu gatazkak. Mende erdi bat pasada, errefuxiatu geanetik, eta ze pasaba da, behar da beste mende erdi bat gure herrialdea voltatzeko, da benetan oso kezkagarria eta oso penagarria, eskaitza da penagarria eta mingarria. Ni horkoa naiz, hor jaio nintzen, baina urtero area juten naizenen, nik jasotzen duten errealidade ez da plastikoa oso bortitza da. Bazkenen, eske zaude, errefuxiatuen kanpaleku baten nun aditza ja ez dan bizi, baizik eta biziraun, ez? Bai, egia da, urtek pasadiala eta hobekuntzak egondia, eskolak askoz estruktura eta aurreratuok, ospitalak bai, dan aurreratugo, baino aurreratugo eta eskez da nahikoa. Osa, zu baino ospital batea juteztea, eta ez pentsatu hemengo andoaingo osasun zentroko bezalako zerbait aurkituko zula. Aurkituko zu gela honen laurdena eta suertez igual termometro bat, eta hoi gaur egune, bai. Ez da, jendeak pixkat baita ere dago kontzeptu bat eta da, errefuxiatu izatei romantizatzea nola baitez. Errefuxiatu bezala daude hor, laguntza humanitarioa iriste zaie batzutan ez. Eta, hor daude, nola ez dieten inorri molestatzen, badakate hor basamortu pusketa bat, behitu hor jaio, hazi eta hiltzen aidia. Hiltzen aidia pertsona batzuk, behin benetako herrialde hoi, ez dutenak disfrutatu. Jasotzen duten arraia, atuna, behin herrialdekoa da. Jasotzen deun laguntza asko, guk badauke gure herrialden, baino ez duen inoiz disfrutatu. Jende asko esateu ez, baino zeba Saharan, zeba dago gatazka, interesak ez, interesak daude, eta leheno Juan Carrekos ondo esplikatu duen bezala, behar humanitario asko daude, baino ez zebaztu behar, gatazka politikoa dela. Behar humanitario batzu daude, eta Europak eta Occidentek limosna emateakin ez da lan nahikoa. Hemen atzetik gatazka politiko badao eta soluzio politikoa behar da. Bitartean, guazen, limosna matea, beharrezkoa dela, eskezet esan beharreztala beharrezkoa, jandaria bialin behar da, medikamentuk bialin behar dia, umek honeak harri behar dia udaran, baina hoi ez da soluzioa. Hoi da, benetan, nahi gabere, ez gea kontuatzen nahi gehala, herri oso bat, azturara kondenatzea, eta konformismo hortan, mugatzea. Orduan egoera, oso antzekoa, hobekuntzak badaude, azkenen jendea desesperatuta dago, eta aurrea aiten saiatzen zea, jende askok merkataritzara jotzeu, alduna saltzeu, batzuk gamelu, beste batzuk hauntzak, beste batzuk telak, beste batzuk arropak, azkenen baitare askok eukideu aukera hortik atea eta beste munduko realidade bat ikusteko, baino esango izut, Saharar bat, igual dio hemen Euskal Herrin,
Espaini, New Yorken, igual dio, nun zauden, zauden lekun zaudela, bakizu nungoazean, bakizu nundik zatozen, eta zatozela mezu batekin. Ni honea etorri nintzen 5 urte nitula, eta oso ondo, ikasketa batzuk ditut, lana dauket, bizimodu duin badauket, egie da, baina eske familia hor dauket. Eta nik aukera eukiet, eta oso privilegiatua sentitzen naiz ez, aukera eukitzeatik, nik nire lehengusina dauzket nire edadekok eta nire izeba osabak eta aitona monak jaztaudelako bizirik, baina ni batzutan eske hasta errudun sentitzen naiz, zeban dauzket aukera hauek eta behaiek ez nire igualak dira, zeba, orduan oso... Azken batean 3. belaunaldia da, ja kanpalekuetan bizi dana, zuk aipatzen zenuena aditza ez da bizi, da biziraun, ez da? Sahararrak, gazteak, zu gaztea zaren einean ere, Fatimetu, nahiko nuke saharar gazteen ahotsa ere ekarri mahai honetara, eta, beraiek urtetan egon dira aldarrikatzen gerrara itzuli nahi zutela. Eta, azken batean, Fronte Polisarioak erabaki hori hartu zuen, 2020ko azaroan, gerrara bueltatzea erabaki zuen. Saharar gazteak ere frontera joan dira, diasporatik ere gazte asko kanpalekuetara joan ziren une horietan gerrarekin bat egiteko. Esan daiteke, eta nik uste dut horregatik liburu honen izenburua, herri bat erresistentzian, sahararrek zerbait baldin badaukate da batuta daudela bere borrokan, ez? Elkarrekin ari direla borroka horretan, eta kanpalekuetako gazte batzuek niri asko errepikatzen ziaten Saharan ez dela gertatuko Palestinan gertatu dena, ez dela zatiketa bat egongo, behintzat independentzia eskuratu bitartean, baina gazteak ere oso kritikoak dira Fronte Polisarioarekin, hor aipatzen dute askotan guardia zaharra jarraitzen duela botere egituretan, dinosaurioak direla aipatu izan dute ere bai. Nola ikusten dituzuzuk gazteak, zu ere gaztea zaren einean, nola dago saharar belaunaldi hori? Gaztek aurre egin behar deu. Eske, hola da. Aurre egin behar deu, bakoitzak aldunakin, baina esan ez duna ez, gerrara bueltatze hoi. Gerrak ez da intzun 2020an, azaroak 13, eta gerrak ez da intzun, gergerateko bretxa ilegal baten, gergerateko bretxa da, bretxa bat, Marokok erabiltzen duen, gure baliabide natural eta aberastasun guztik, bretxa hortatik mundura zabaltzeko. Juntzian saharar batzuk zibilak, eta zibilak esaten dutola beltzez, eta azmarratuta zibilak, pankarta pazifiko batzuki manifestatzea, eta, hoi ez da interesatzen nazio artean. Orduan, sartuztan gorputz militarra, Marokoko gorputz militarra, eta hor, gorputz militar bat sartuztan zibilan kontra, Fronte Polisarioak argizteuken, hoi gerra badala, eta hoi injustua dala, baina, zenba gauza injustu dauden bizitza hontan, eta orduan gerra deklaratuzun. 3 urte pasadia, eta inorrek ez du nahi gerra batea bueltatu. Ze gerra batek dakartza zure familian galera baino okerro ez jakintasuna, nunda hon zure familia arroi, gerra jundan familia arroi, gerra batek gabezi asko ekartzen ditu. Orduan, inorrek ez du nahi gerra bat, eta are gutxigo bigarren gerra bat. Osea, familia galdu deu, jendea galdu deu, banatuta bizigea, arresi batek banatuta bizigea, familia bereko kideak, batzuk errefuxiatun kanpamendutan eta beste batzuk beraien gure herrialden ez, Mendebaldeko Sahara okupatun errepresiopen, eta esate dizut, inorrek ez du nahi gerra bat, baina eske ez da ere inorrek ez du nahi hola jarraitu. Inorrek ez du nahi errefuxiatu bezala jarraitu, horren beste urte, inungo itxaropenik gabe, inungo itxaropenik gabe. Orduan, gerra egia esan oso latza da, eta jende asko, pixkat harritutea ez, ama baino nola nahiko ez du gerra bat, baino zertzeate terroristako, baino ez alda terrorismoa errefuxiatun kanpalekun tan ustea 200.000 pertsona bizirauten okzidenteko limosna etxoiten, hoi ez alda, hoi balda bizitzeko modu bat, ez da, orduan,
iasan oso gorra, oraindik jarraitzen ditugu familiarrak galtzen, benetan notizioi, batzutan, ez dakit okerro dan, jakitea, ja hildala pertsona hoi, o ez jakintasun hoi ez, ez dakit zer izangoan beretaz, ez dakit eizen muz da hon, eta gazte askok argiz daukaten, hemen behaien lana utzi, behaien ikasketak utzi, eta frontea juntzian, bazken esate dizut, naizta hemen egon, etzealako sentitzen, eta nik neuke, 2008-en bizi izan nun, ez dakit. Bueno, gerra aipatu behar dugu, Fatimetuk aipatzen zuen gerra guztiak dira ankerrak, Saharan beti aipatzen dugu, azkenean isilarazitako eta aztutako gatazka bat da, eta gerra honetan ere hala gertatzen ari da, ez? Astero daude hildakoak, aurreko astean jakin nuen udaberrian elkarrizketatutako Fronte Polisarioko sortzailetako batek semea galdu duela, gerran Mohamed Lamin Ahmeden semea, eta egunero daude hildakoak bi aldeetan, Marokok ukatu egiten badu ere, bere partean hildakoak daudela eta gerra bera ere ukatzen baldin badu ere. Baina gerra honek ere bestelako ondorio batzuk baditu, ez bakarrik gizakiak edo pertsonak hiltzen direla, batetik harresia badakizue Mendebaldeko Sahara bitan zatituta dagola, harresi batek banatzen duela, eta harresi horren bi aldeetan pertsonen kontrako minak daude, Mendebaldeko Sahara munduko eremu minatuenetako bada, eta gerra hasi zenetikan mina horiek berriro barreiatzen ari dira, berriro zabaltzen ari dira, eta ez hori bakarrik, baizik eta orain arte hainbat erakundek egin duten lana, eremu horiek garbitzeko eta mina horiek desaktibatzeko, berriz ere minaz betetzen ari dira. Beste ondorio bada, lurralde liberatuetan bizi ziren sahararrak, nolabait Beñolatik datorren bizimodu bati eusten ziotenak, nomadak zirenak, dronen eraginez, Marokok gerra honetan droneak erabiltzen ari da, eta lurralde liberatuetan mugitzen den ororen kontra egiten dute droneek, bai gizakiak, bai pertsonak, zibilak edo militarrak izan, gameluak izan edo dena delakoa. Eta beste ondorio bat da ondare arkeologikoari gerra honek zer nolako kalteak eragiten dizkio. Juan Mari Arruabarrena lehen aipatu dugu, lurralde liberatuetan egonda askotan lan arkeologikoak egiten, ez da asko aipatzen, baina Mendebaldeko Saharako ondare arkeologikoa benetan itzela da, lehen aipatu dugun elkartea, Saharar Euskadi kultur bilakaerarako erakundea 20 urte daramatza bertan lanean, eta Juan Mari bai aipatu nahiko nuke, hori, 1000 aztarnategi okerrez banago aurkitu dituzue urte hauetan guztietan, 6.000 alelitiko identifikatu dituzue, eta Euskal Herriko trikuarrien pareko hilobiak ere aurkitu dituzue, pixkat azaldu iguzu, nolakoa da Mendebaldeko Saharako ondare arkeologikoa. Kaixo, arratzaldeon, eta Fatimetuk esan duen bezala, ona da jakitie, nundi izatuzten, eta geure aletxue jartzien nahi izen dugu, ara junde, zuedak eustuen patrimonio hori ezaguraztatzie, da bide batez patrimonio hori ondo gordetzie. Porque peligro ondo edo, deseostatzeko eta desagertzeko patrimonio asko handagustena, bai eman ingoituelako gauze saltzea, espalai mai izautzen zer da honan, eta gu orduan egin deuna da inventariago bat egin dugu urte hauetanetan, 1000 baino gehiago astarnategi zein dugu inventariago dugu, inventariago bazte 6.000 bat megalitu esate honin, hemen dauen trikuarri, o zutarri, o baratzak, kromeltzak, han espezie diversifikazio handio. Beste kulture bada, eta beste kulturetik batetik atoztenez, gu aberastasun bat hori ikisten jungea, eta ikisten hori zabaltzien nahi dugu. Internazionalki ere, nahi zen dugu zabaltzie, eta patrimonio hori
gordetzeko aukeri baldaun. UNESCO-ko zeakindere atik eta joen zen ditu, baina dana hitze ederra izetie, eta azkenin gelditzei dana hitzetan gelditzei gauzeanak. Ez da kolaboratzeko intentzio goa handi, baina gu mintzet idatzite eta liburuzkatan hor erten dudana, ze patrimonio dakezuten, bierko unin norbaitek importantzia emango jolako, eta benetako patrimonio hori beste toki baten egoten bali bada, ez da berdin zaiten, bai estatzen. Toki baten hon, Saharaui territorioen emate juzte, zue bai, izo importantzia emate juzte, eta beste izango nuke, importantzia hemengo jendiek, hangukin daken diferentzile, han zue dakezute, ezautze duzte timixe zer dan, oin dela 3.000 urteko tresnak eta zer duzten, da jendi ezate, dana ezautu itetua. Hemen berriz zati duzu, oin dela zau, eta hemen ez du ezautzen jendiek, oingo zibilizazio honek ez du ezautzen zer dakarren atzetiken, ez da ezautzen, eta zu berriz bertan eskure da ezute dana. Ne hori, hango jendikin hori txogatzi ziten, eta timiz, hormen txogata, eta handa hemen da, dana ezautzen zeben, aurreko historia horri ezautu bite zeben, eskukin heldu bite zuen historia horri. Hemengo umi eta berriz, sartze jomerri duzu kutsarilekin, za hori tragatzeko, baina oingu bagarri interesatzeko. Konsumismo baten sartute gaude, eta oingu bagarri interesatzeko. Baina nundi atorren jakitie, herri batentzako historia, garrantzitsu da, nundi atozten. Nagusen jakiteko, oso garrantzitsua. Orduan, guk arkeologi munduan, ez geha bagarri genibili, megalituak, arte ere bai, pinturek, grabauek dakezute, baina daneti dakezute. Eta eman behar megalituk eta enterramentuk eta oindela 3.000-5.000 urteko oindiruztena, eman behar atzu indituztela. Atzu jarri bezala xe gauzanak. Hemen berri ja dana desagertu, hemen esku sartze joe, urrin bile, ez da izenen bile, dana ezautze dugu hemen Euskal Herrien, da Espainien, da beste toki askotan gerta hona, dolmenak inda, esku sartu danai gauzen bile. Materialismo zate duna. Han berriz dana egite babestu egite zeuek, errespeto egite zeuen megalitu, zeuen hildekuek, zeuen enterrauteko jendiei babestu egite Ino ez du pentsatzen handigen, arriba kenduko uniken, beste zoze egiteko, txaola bat egiteko, mantendu egite eta errespetau, hildekuek, hozi garrantzitsua. Eta geho besti da, gu estudizu beste batzu indik hauzen indituna, klimatologi ere estudiatu dugu, etnografix ere zain dugu. Denbora kutsilen, aprobetxa egite genuen tope, orduanak, gauzgunak, entrevista egiteko. Entrevista 200 pertsona entrevista egiteko, 500 ordu grabaute hori, grabaute hori aparte geho berriz emerzite hori, mengo traductorikin berriz zein, orduan liburuk eta atata hori, etnografia politia da oso, atata. Da orduan, idatzite gelditzena, idatzite geroak hori hor geldikoa. Oin ezemanaren importantzia jendik, geroa importantzia emango zego, norbetia emango zego, lasei. Eta klimare ezautze jungea, klima zue paleolito inguruen, ointxe bezalaxe, gaue gara hotza pasaituzte. Orain dela 13.000 urte arte, 13.000 urtetik aurre hasi izan pixket, eurik eta hasi ziren. Eta gare oparonak izen die guk jakin deunez, hango analitikak indein dituna barrazkilue, itxasoko barrazkiluk eta bila dituna zejatan, daiatan da bila ditun marrazkiluk eta zakin, eta lurrin ditun sondeukin da, jakin dugu, oindala, 11.000 eta 500 urtetik oindala 3.000 urte arte oso lur oparo izen zala. Ze lago izen ziren, ze ibai erra ontzien, ze flora ontzan, ze animali ontzan, eta ze populazio ontzan. Populazio oso ondi ontzan. Jute gine tokitien, beti bilatzen genuen tokile lurrien, oindala, 5.000, 4.000 urteko ze populazio ondi ontzalako. Eta gauze asko erakutsi di horrek, muestra danetatik hartze ginen, gu ara jute ginen, azte ginen, esan behar da, bi lurraldetan dibiduta hola, liberoteko Sahara, Zemurre eta Tirize. Eta gu aukera genuen Tirize. Tirize zatigen da, poeta na Tirizatigen itzite belako, oso gauze politia, itze behar esaten Tiriz, goxotasun behar esaten bezala, Tirize da lur bat, bertako
hartzaientzako eta gameluntzako eta animalientzako belar ona manduna, jan ona manduna, eta oso lur espirituala da berez tirize. Gu aukera genuen, are eta urrutillo zaolako, eta deskontaminago zaolako. Han kontaminazio, zemurraldien beti kanpamentuk eta urrio zaden, kontaminazio gehiago zen baina. Gu nahi zen genuen, sortziron, mile kilometro behera jutia. Ixe frontera maruitearen egin eta pakin ze lur ederra danare. Zoragarrizea benetan. Juan Maria aipatu duzu, basamortua garai batean berdea izan zen, ezta? Bai, guke basamortue ezautu izen dugu, gu hile bete pasatze genuen, behera jute ginenetik gu azte ginen goitiken, mileken lehenengo etapi ite genuen, geho dugez, tibizea jute ginen, dugez da hauenitea jute ginen, han ingurutan ibiltze ginen. Eta mileketiken pasatzeakun, dugez aldeko, regizota, behin mitzetu gauzio, eurizaparretan joan ginela demoruzio, berak, eurize, eta dana zaun hondik gene, ondarra zaun, dana zaun marroia. Eta bueltau ginen handiken hiru astea, ze ederra zaun. Ata ginen argazki batzu, baino, berdi bagarri ez, lorak eta, baino, izugarriz izan. Ude izenezkeo, ze zoragarrien gare, oso. Hor, aipatu nahiko nuke Julio Caro Baroja, izan zala lehenengo Euskal Herritarra, ez da? Eremu horietan tirisen ere ibili izana, sekulako lana egin zuen, Estudios Saharianos liburua benetan monografiko hori altxor bat da, eta nolabait esan daiteke bazuen taldea Julio Caro Barojaren lekuko hartu duzuela, lan etnografiko eta antropologiko itzela egin duzu ere bai, eta aipatzen nuen, gerrak nolabait bizimodu hori arriskuan jarri duen, eta zuek ere egiten ari zineten lan arkeologiko hori gerran okerrez banago 2008ko otsailean egon zineten azkeneko aldiz lurralde liberatuetan eta gerra azaroan hasi zen orduz geroztik ezin izan duzue bueltatu eta nolabait arriskuan dago ez da ondare hori. Nik aldaketa poli ikusi izan ditut nola satorren nik juten hasi nintzen 2007an libertade osukin mobitzen ginen. Mobitzen nintzen, hemen mendilen ibiltzen nintzen bezala. Gu kotxo batin jute ginen, da latze ginen, da arataunet, eta batzuten galdura egiten nintzen, da handiken 3 ordura bilatzen nituen, da, libre antxe ibiltzen nintzen lasai. Gero ia poliki, hor baiketa bate ontzan, zean errabunin ontzan protokoloko 3 baitu zituen, eta arrezkero hasi izan ia gauzi okertzen, gero eta vigilantzik gehiago, ia guardikin jute ginen, atzetik denbora guztiak guardikin, gamine jaikitzen mazine pixetera denbora guztiak, linterni, beste zaba, poli okertzen juntzen, oin azken eta, goi azkeneko 4 urte inditu gila, lehengu egin ginen, 2017 arte inventariatzen jardun genuen patrimonizuan zertzan. Eta gero ia paso bat eman genuen ia, inventariu egin nipretatzen genuen niku indezaola, bekua, eta ia hasi ginen, induzketatan hasi ginen. Induzketa horietan hasi ginen, trikuarri desberdinetan, mota desberdinetako, arkitektura desberdinetako trikuarrien batzuten ezerrez genuen bilatzen, zertako indeza duen, ez dakigu, berbena bat eiteko balimazan ez dakigu, baina beste askotan, hildeku antzaon, akurrokautean egotezan, ezera joarrik eta etzion jartzen, baina ez dakigu zatiken, baina oiture emeitzet nola enterratze zituen, zenen bi noa behire enterratze zituen, gauzo hoxean emitzek iziteu, hoxeanak, Bueno, eskerrik asko, Juan Mari. Pixka tein dugu, kanpalekuetan hasi gara, lurralde liberatuetara ere bidaia egin dugu, eta noski nola ez lurralde okupatuetako egoera aipatu behar dugu. Juan Carlen aipatzen nuen, Aminatu Haidar, Donostiako udaletxera etorri zan, Oasis de la Memoria liburua aurkeztea, lehen aipatu duzu, okupazio garaian desagerrarazi zituzten eta hobi komunetan zehatu zituzten, lurperatu zituzten sahararrak aipatzen dira lan horretan, Egoa Fundazioa eta Euskal Fondoari esker argitaratutako lan itzela da hori. Ez dugu ahaztu behar, okupazioaren garaitik 500 piko saharar oraindik gaur-gaurkoz desagertuta jarraitzen dutela. Aminatu Haidar etorri zan ekintzaia liburu hori aurkeztera eta zuk promesa egin zenion, berak luzatu egin zitzun gonbidapena lurralde okupatuetara joan bartzinela,
eta 2015ko otsailean egon ginen lurralde okupatuetan 5 eguneko bidaia oso intensoa, gau eta egun poliziaz inguratuta, independentistekin elkartzen ari ginelako. Lurralde okupatuetan esaten dugu zulo beltz bat da, oso zaila da bertara sartzea, eta blokeo informatiboa ere erabatekoa da, eta errepresioa itzela da. Nola ze mezu, egun horietan mezu asko entzun genituen, ze mezu helaraziko zenuke, zein dan lurralde okupatuetako egoera, Aiunen bertatik bertara ikusitakoa? Bai, gauzatxo bat aurretik, lotuta oin Juan Mark izandakoarekin, ezke ondarearen oso interesante utzi zait, eta anedota txiki bat, ez? Minutu erdiat. Medizina tradizionalak guain badaka bere indarra. Eta gu hasi ginean juten, beti jute ginean ekipoan egun esplikatutan ez guaz ino salbatzea, guaz handauden medikuak eta ez izainei laguntzea, beak eskatzen duten einean, ez? Baina beti izaten genien gukeri ikasinean ginula zeo zer, eta bere medikuntza tradizionaletik zeo zer ikasinean genula. Eta oso interesantia zian, hartu eman horiek. Eta nik harrapatu eten, berako handien anebizi guztin, han harrapatu nun, hartu zitezken medizina guztik hemenguak, eta han zeitzen nun, eta honen batian, amona batek eman zian. Likido. Hoxe, eta tita sendatuta 6 ordutan. Osea, que balora handia daka. Eso Juan Carlos neizen mantzien beste amona batek. Eta hiotxo batek beldigo, osea, Coca-Cola esnikin. Joder, hoy está tradicionala, Eso, baina eskondure ez bete, Coca-Cola esnikin, ni berriz ez usta prabotan ni berriz hori. 600 kilometro initu jata bota, kagaine jata ibilitzeko txintin bilitan, bala jata txiki aliaunitzen zahar eta Coca-Cola esnikin, zertzen are. Baina gila da, batzutan astutze zaigula, herri nomada bat ere badala, eta hor ze jakinduria dagoen eta hoi rekuperatzia eta mantentzia importantia da. Bueno, lurralde okupatuak. Guk esan dakua betetzea gustatzen zaigu, eta esan genuen jungo ginela, eta junginan, Xamira, Kristina eta Iruro junginan, esperantza hundilik ez, sartzeko, ze garai hartan, pentsatzeke hostik ere, oso zaila da sartzea, ze dago boikota informatibo bat izugarria, hori da ezaguarritako bat, esango nukenik. Baina, han iritsi ginean, aeroportuan egon ginean, alkatearekin bila bat euki genuen interesantia. Ez dakit ze esan genizkilon egile esan, baina azkenean, utzi zigun pasatzen gure harridurako, eta 5 egun horietan, ni ustet, esperientzialetik oso aberazgarria izan zala, eta, liburuan jasotzen dezu, eta konpartitzen den noski. Eta lehen esan bali maet, kanpalekutara jute zeanian, eskuzabaltasuna, eta pazientzia, eta erresistentzia, eta definitzeko hitzak baliogarria diela, hani uste errepresioa dela. Osea, errepresioa latza. Eta herri honetan ere Euskal Herrin jaso dugu, errepresioa bakiu zer dan, baina, karo, jute zearea eta kontuatzea, azteko minorian daudela, saharoiarrak, esate ziduten, saharoiar bakuitzeko, beak esate ziduten behatzi zeudela, marokiara ez daitean bestoniako dan, baina minoria bada bere lurrean, ez? Eta geho gaina, kontatzizkizue, eukein ditu 20 piko bilera, danak nahiko egoera kuriosuan, pixu batea jun, aminitu kantoratzen zituen, etortzizean 4-5 aktivista, batzutan presoen familikoa, bestatzun desagertuko benak, bestatzuk espolioaren kontra ibiltzen dianak, danetatik, eta kontatzen zizkizuenak, izugarria zian, gogoratzen zinean, beste lekutan eta hemen bertan entzundako hainbat gauzetaz, eta kontatzen zinean atzetik zion boikot informatibo horren ondorioz, hemen ez genekila ezer, hemen Sahara esan da eta jende guztiak kanpalekutaz goatzea, baina bizia jende bat oso implikatua borrokan, ondo antolatuta, han ere emakumeak garrantzi izugarria antolaketa hortan, eta frente egiten nahi dira egoera oso zail bati. Eta ejemploa asko jarri daitezke, eta ez dago denbora, eta labur esango, baina hezkuntzan eskolarizatzeko eta saharaoiarrak azkenak
beti klasean azkenak lekua bali badute. Laneako, guatzen naiz, Laiuneko portua junginala, ba izangoa, kostalde hortan portua undilena, hemen arraia asko handi jasotze dugu, milaka eta milaka langile ikusten genitun, baina marrokiarrak. Zantzi duten, uneko batare ez tali izango saharabiarra. Be etxean, dana dia okupatzaileak. Osasun arloan ere, batzutan ez dituztaten ditzen, eta nik egituko naiz, uste eta ipatzezula liburuan, baina, bueno, bai, nik uste, zait, nola zan hau, danbar. Ejemploat, noaino txantajea okupatzeien artean iritsi daiteke ez. Hau da, gazte bat, hiltzen dute, tiro bat, kalean, futbola ikusten unu ibiliza, baina tiro bat, morge batean ematen dute, kontuatzen dira gurasoa, ez da etortzen ez da izen, morgea juteia, ikusten dute zerbait arraroa dagola, esaten diote hildala, ez da egit, praktikamente de forma natural, baina beak, lehenengo biztazoan kontuatzeia hor tiro bazeola, eta hon ez du firmatu nahi, lurperatzeko baimena, eta azteia be autopsiakin nahian, ez diete usten, denbora pasatzea, asteak, hilabeteak, eta tarteotan mutilo horren aitak gaixotzea, ite joe proba bat eta kontuatzeia burmuinan tumore badakala. Behar duna urgente operazio bat. Eta orduan, esaten diote, hau da kasu, itxaropena bizitzekoa, hilabete batzukua, baina operatzen basea, ondo atatzeko aukera zehioa daude. Baina operatuko zaitu bakarrik, firmatzen behazu paper bat esanez, zure semia hildala modu naturaldian. Eta noain iristean gauzak ez dula firmatzen, handik hainbat hilabetetat desagertuitea, gaztearen gorpua, ez dakiten nun lurperatu duten ere, baina noaino iritsi daiteke, mediku bezala ere asko afektatzeit esateko ez tratatuko zaitugu bakarrik eta sinatzen baizu paper hori. Eta egoera hori da. Orduan, lurroko patuetan errepresioa eta boikota informatiboa. Eta egila da, testigantza asko jaso genitun, liburu honetan asko dituzu jasuak, eta ni uste bestelare jasotzitu landik hemendik, baina eguneroko bizitza lurralde okupatuetan kontuatze zehala dela, kanpalekutan gogorra balima da, basamortuaren basamortuan bizi berbalima ezu, gogorra, hemen oso gogorra, eskola izatzeko arazoak, osasun atentzio ukitzeko arazoak, laneako arazoak, manifestazioak eta astu, bandera Saharakoa imposible, jaimabea ezin da debekatua dago. Eta hortik atatzen dezun konklusioa da, hitz egiten deunean Saharari buruz, auki behar deula gaitasuna, kanpalekutaz hitz egiteko bai, baino Sahara bat, zati bat liberatua dago estea, baino Sahara bat okupatua dagoela, eta oso egoera larrian daudela, eta benetan laguntza behar dutela. Goatzen naiz, garai hartan, ekarri genitula aktivista batzu, formazioa emateko komunikazioan, eta saiatzeko, medio batzukin eta gutxinez bargazki batzuk, bideo batzuk, eta ekipen media eta hauei, geho jutezian poliziak eta danakintze zizkilen, baina berriz ere saiatu blokeo hori eusteko alegin guztiak egiten. Eta, sensazioa hori, eta, zu bakizu ni bezala xe, eta igual zeo zer gehiago esan dezakezu. Ez, nolabait, badirudi mundu paralelo badagola, ezta? Aiunen itxuraz hiri normal badala, baina Sahararrak Juan Karrek esaten duen bezala, erabat baztertuta daude, bizitzaren eremu guztietan, Saharako identitate guztiak debekatuta daude, ikurrak, jasaniera, emakumeen melfak, dana debekatuta dagoan, eta aipatzen zuen ere, nola eta gero eta kolono gehiago bizi dira Marokon, azkenean laguntzak eta ematen dizkiete, etxe bizitza bat eukitzeko edo lan egiteko,
Eta ez dugu ahaztu behar Genebako hitzarmenak berariaz debekatzen duela lurralde okupatzaietik lurralde okupatura biztanleria eramatea, zibilak eramatea, eta okupazioaren garaitik etengabe egiten ari den beste urraketa bada, ez? Marroko egiten ari den beste urraketa bada. Genebako hitzarmenak ere debekatzen du gerra egoeretan zibilak bombardatzea, orain ikusten ari gara bai Gazan eta bai Saharan etengabe bombardatzen dituztela, eta hor aipatu nahiko nuke noski Maroko eta Israelen artean zenbat paralelismo egin daitezken. Lurralde okupatuetaz ari ginen, zu gurutze, askotan... Gauzatxo bat, astu intzaiteta. Ikaragarria zan ere, zenbat zibil zian poliziak o poliziaen laguntzaileak. Kaleatea eta gaina Sahara beharra pixkat identifikatzen dituzten. Baina, karo, denbora guztin zeunden taberna batean, kale batean, eozein lekutan, eta antzeon jendea asko zian salatzaileak eta Sahararen kontra egiten zutenak. Bai, hiri militarizatu bada, eta azkenean polizia pila badaude, baten batek azaltzen zigun, zenbat polizia mota zeuden, eta nolabait, hori, hiri erabat militarizatua da, naiz eta asko kalez jantzita dauden, ez da. Gurutze, askotan aipatu duzu, zu etzarela Mendebaldeko Saharara joango, behintzat, Marokoko ikur gorria, bertan zintzilik, trapu gorria, zintzilik dagoen bitartean. Pentsan ere bilobak esaten du, hautza juten dienen udaran daula, amonan eta gero bultatzen den, amatxi. Guk badauki balkoien Saharako ikurriña. Bueno, aiunen ezin da. Aiunenan bakarri da gorri bat, izar berde badaukena barruan. Hau bai da momentua gurutze, pixkabet Marokoren jokaera salatzeko, eta bereziki Espainiaren jokaera salatzeko. Askotan esaten dugu, Mendebaldeko Sahara traizioz beteta dagoen historia badauka bere gain, etengabeak izan dira traizioak, azkenekoa oraintxe ikusi dugu, Pedro Sánchezen biraketarena, eta atzo aipatu zenidanez, Pedro Sánchezek Palestinan egin dituen adierazpenak. Hor dare oso gauza kuriosoak dare. Bueno, batetik, Pedro Sánchezeko añezto, jarraitu do Felipe Gonzálezek markatutako bidea. Felipe González entza, 76 ustet irailen izan zalaz nezakordatzen ikukinu nola. Eta Bujari gizajoa aldamen entzola, ez naiz aztuko inoiz nola esan zon. Porque España os ha hecho y España nos cuantas y tal. Me comprometo con vosotros y ante la historia que no os abandonaremos hasta la victoria final. Bueno, handik urte batzuta, Bujari, bere laune, bere bihotzeko laune, Polisarioko ordezkaria Espainin, hartuta, abioien sartuta bialduzon. 83 ustetzala, Indiak onartu zonen Saharako Republika. Eta geroztik, hortan niondi, pasatzen dana da baina hau, aizetuta dauera bat, eta zer, da, oain arte induen gauza bea, eiken nahi di, Pasatzen dana da, hori politika salsa, nik da gitu geopolitika, megapolitika eta makropolitika historioik ez diot entenditzen, baina hor badau historien bat, zu dronak esan dituzu lehen hau, dron horik nungok die? Israeldarrak. Marrokosek, Arabek orokorren judutarren aurka egon die betitik. Marrokosek, oain, harreman diplomatikok zehatu ditu Israelekin. Israeldarrak Saharan sartuta dare uste baino gehiago. Baino aldi beren, ikusten ditugu Marrokiarrak Palestinako ikurriñakin manifestalditan. Atzo aliatu zitzaian prensako zea bat, Mohamed VI debekatu indie Marrokiarrai Palestinako ikurriñakin manifestaldita jotea. Espaini
bueno, Pedro Sánchez junda Europako ozeane ordezkari bezala hautza, eta Netanyahu esan dioztak izer, eta palestinarrak, nazten du, palestinarrak jamaz Netanyahukin bestekin ez dakizer, eta orduan kakanazten du edana, eta justifikatu nahi du edana. Zein due, Palestinan zein duen? Garbi dau. Saharan zeingo duen? Nik uste hori dana dela diru kontue. Osea, hor diru emoitzen da ikaragarri. Amerikarrako hain dio, ez du sudurre sartu Saharan, nahi izan balue, oso erreza daukia, zeo zintokita juten dia, eta hemen nago. Baina hor badau histori bat, Irango iraultza izan zen, Ayatollah Khomeini eta hori dana, zeitun Amerikanon aurka zeren iraniarrak. Zeinek defendatu zituen Ipar Amerikarrako interesak pixkat egoerea zeatu arte Argeliarrak. Horrek zeikusi daukeoain hartzen nahi da, Argelik Marruekosekin ez dauke inungo harreman honik, eta segurazko ez du inoiz zeukiko, ez duelako ulertzen Argeliarrak errege hori zer dan, gaina olako persona maltzurre, bere atxona danak, eta herri horre zehatuta, erabate txotxolotuta erregekin, hori Argeliarrak ez du ulertzen, Argeliarrak errein zuen, milioi bat hildako izan zituen, da beste zea bada. Horretu nahi amorrazio hundi ematen dit esaten duen, porque el Magreb zer da el Magreb? El Magreb zer da? Osea, jendek morok, dana berdina edia. Hori oso europaerra da. Gu dana dakiu, danak morok, danak berdinak. Ez die berdinak. Eta hor, beraldeko kakanaztea da, eta gero dare, horko aberastasunek, harrek igual jakingo do, telurioko zean Kanarietako, eta hori justo errapatzen do, Saharako uretan, Saharako urek, Espainiko urek die. Baina nola Marruekosek esaten don, Sahara berea dela, ur horike berea, eta orduan, telurioa, albadet, neonek harrapatu dana. Gaza, petroleoa, uranioa, daun dana, banetzako. Gero ingo due, diru kaintzen dona pentsatzen dut. Azken batean, gatazka honetan ere, gatazka honetan ere atzean dagoena da hori, hain zuzen ere baliabide naturalen espoliazioa, ez? Dakizuen bezala Mendebaldeko Sahara fosfato meategi, munduko fosfato meategi handienetakoa dauka, arrantza eremu ere oso zabala eta oso oparoa, eta gurutzek aipatzen zuen bezala bestelako lehengai pila bat daude, eta gatazka honen jatorria azken batean hori da, ez? Interes ekonomikoak zintzotasun politikoaren gainetik daudela agerian geratu da, eta gurutzek ere hasieran aipatzen du, gaur egun Mendebaldeko Sahara jarraitzen du Espainiaren eskuetan. Espainia da potentzia administratzailea, eta Nazio Batuen erakundeko deskolonizazio prozesuan dagoen herrialdetako bat da, gainera herrialde handiena, populazioaren aldetik eta zabaleran ere bai. Lurralde okupatuetara itzuliko gara, Fatimetu, zu lehen aipatzen zenuen senideak bertan dituzula, zure jaio lekua da, naiz eta bertan etzinen jaio, eta inoiz, oain arte behintzat, ez duzu aukerarik izan zure herrialdera joateko, zure itsasoa ikusteko, baina Juan Karrek aipatzen zuen lurralde okupatuetako emakumeak aipatzen zituen, ez? Lehen aipatu dugu kanpalekuak emakumei esker zutitu zirela, naiz eta batzuk ere frontean ibili ziren, eta lurralde okupatuetan ere emakumeak dira lehenengoak debekatuta dauden ikurroiek eskutan hartu eta kalera ateratzen direnak, debekatuta dauden manifestazio horietan ere parte hartzera, ez? Ezagutzen ditugu ekintzaile oso ezagunak, Aminatu Haidar, Elgalia Jimi, Mina Bali eta beste asko eta asko, zu emakumea zaren aldetik, Fati, zer dira zuretzako emakume hauek? Eredugarriak dira, erreferenteak dira, nola ikusten dituzu lurralde okupatuetako egoera? Nola ikusten duzu?
Jo, ni hasteko oso harro sentitzen naiz, emakume erreferenteek dauzketelako, eta oso harro sentitzen naiz, bakitela netzako emakume sahararra, bai kanpamendutakoa eta bai lurralde okupatutakoa netzako erreferente bada, eta ojala egunen baten, baik dakaten indar, kemen eta itxaropen hoi, nik egunen baten eukitzea. Emakumeek gure gatazkan eta gure kausan diaz zutabe, funtsezko zutabe bat, azkenen kapamenduk behiek emakumeek eraiki zituzten, gaur egun gu gean, gu, sahararrak gean, daukeun dana, dakigun dana, gu geu gea emakume sahararrai esker, eta berdina gertatzen da, Mendebaldeko Sahara okupatun, oso karakteristikoa da ez, pentsatzea eta globalizatzea, nola musulmana eta arabea da, oso emakume atzeratu edala, eta oso, datu garrantzitsua iruditzen zait, manifestazio guztitan, lehenengo lerron, eta azkenekon, lerro guztik, emakumeak okupatzeitula, emakumeak antolatzeitu klandestinitate leno aipatu ez dutena, ez da posible, hor adibidez, melfa jantzi, garai baten, Euskal Herrin zeon errepresioa, ikurriña, euskera, hoi duela 50 urte zeon errepresio eta herri bat ezabatu nahi hoi gaur egun Mendebaldeko Saharan gertatzen nahi dan egunerokotasuna da ez. Eta horren aurren emakume sahararrak, hemen aipatu dituzu, Aminetzu Haidar, Mina Ba'li, Qaria Jimi, Sultana Jaya, dia, eta lau izan ditut, eta dia, amaika emakume, eta benetan arrotzeko modukoa, eta referente gisa, hauek, leno Juankar pixkat aste hartzeonez, pixkat errepresio eta boikot adibidek ematen, hor daun tortura, benetan, ez dakit hitzez kontatzea daun, emakume hauek, bakarrik emakume izateagatik, saharar izateagatik, gure bandera eta melfa, dala, gure identidadean parte bat, hoi erakusteagatik, isolatu dituzte gela, zikin, ilun, baten humilatu dituzte, bortxatu dituzte, tortura, hori ez, nola ze momentutan gizakiai kabitze zaion burun, olako tortura bat aurrea eramatea, azazkalak arrankatzea. Zer da hoi? Sultana Jaiari begi bat kentzea, hori gaur egun gertatzen nahi dan gauza bat, 21. menden gaude, eta historia hauek ematen dute ez, duela 50 urteko gauza bat, eske gaur egun gertatzen nahi dira, eta ematen dian desberdintasun eta errepresiok, benetan, ematen dira sistematikoki, eta, klaro, lehen osan ez dute, jun zinatela, baina ze errez esaten ez dute, noi? Eske, daukeztuen merito bat area sartzeko, hor, area sartzea, imposiblea ez dut esango, baina ez baztea surfista, asko sartzen dira surfista itzakiakin, ze azkenen Marrokosen Mendebaldeko Saharan ezin ez du sartu, alkatea baztea, imposible, figura politiko bat baldin baztea, kazetaria, txuria baztea Europarra, hor ezin ez du sartu, ze horko realidadea, ezin ez du ezagutu, ez daukeztu eskubideik egioi ezagutzeko, eta nahi pena amateit, gizakiaik entzestaionen eskubideoi, egia jakiteko eskubidea, eta area juntzeatenok, eta hor daudenak bizi duten realidadea, da, benetan, gaur egungo egunerokotasunakin, bat ez du iteztune egi bat, eta benetan emakumek, batez emakumek, hor daude lehenengo lerron, antolatu dituzte, kriston talde pila, elkarte pila bat, formatu dituzte pila bat, eta elkarte askori esker eukidute aukera erbestera juteko eta formatu alizateko, bai kazetaritzan, horren Juankarrek aipatu duen ekip mediako kidek, badibidez Nezel Khalidi edo Ahmed Tanji, dia bi aktivista kazetari eta behaien lana iteatik horko realidadea demostratu edo helarazteko naio hoi izateagatik, torturatzen dituzte, bortxatzen dituzte eta humilatzen dituzte. Eta
nik dauketen, komentatu nahi gauza bat, ez? Pertsona bat torturatzen dutenen, bortxatzen dutenen, gizartetik marginatu nahi dutenen, nik ez dakit ze indar euki behar dezun geho, hoi dena, aztu ez, porque ezin dezu aztu, baina hoi dana ifrentein, eta Sultana Jaia bortxatu dute bere 70 urteko aman aurren, bere luara aizpan aurren, eta emakume hoi esnatzea aurrengo egunen, eta bere etxeko teiatuan gure bandera astintzen du, Sahara libre bat aldarrikatzeko. Eta indarroi, nik ez dakit indarroi, benetan Sahararrak dakaten, ez, mendebaldeko Saharan bizidian Sahararrak dakaten indarroi, nik uste hitzez ezin dela esplikatu. Kristina, honekin lotuta segundotxo bat, Gogatuko zea, 3 emakume nola kontatzen ziguten, etxe batian nola ontzian 17 urte ustez dana desagertuak. Kau, emat dituzte, igual 15 urtekin, be famili guztia usten du, hilda daudela, eta, bueno, baten bat inkluso, alabakin, eta derrepente bizirik ateatzea handik, eta ateatzea bizirik, eta kontuatzea behume txikila ditula, 25 urte, bezenarra beste mazte batekin, zati, inorketzun espero ateatzea, oza, bizirik gotia. Eta guatzen ez 3 emakume hauek, baten hori zatezun, gugea badia plater batzuk, zaiatzezea puskatzen, botatzezu lurrea, guitetatu goituzte, tortura guz, 17 urtetan danetatik kontatu ziguen. Plateroi izpa puskatzen kolpe horrekin, leheno baino fuertiagoa da plateroi, eta gure hola tatzea. Indartsuagoak eta borrokarako grinak gehiagoekin. Bueno, fiskal, zuk esan dakoa, eta ala kontatze zuten, eta 3 zeuden goidana pasata geho indarra zuten. Eta ez etxitze hoi eta indarroi, ez, gauta egun eta gau, ez, ez zin amore eman, eta lehen osan dezuten Espainiak duen erantzukizuna. Espainiak gaur egun potentzia administradorea da, Mendebaldeko Saharako potentzia administradorea, eta Espainiar estatuak gure herrialdeakiko dauken erantzukizuna guztiz politikoa da, eta klaro, baino itenduna da, bueno, pero bueno, ya llega la ayuda humanitaria y es suficiente. No, no es suficiente. Batimetuk aipatzen zuen Sultana Jaia, gogoratu behar dugu, gerra hasi denez geroztik, errepresioa ere handiagoa dela, lehen ekintzaileak kartzeletara eramaten zituzten, da gaur egun beraien etxeak kartzela bihurtzen dituzten, neurri handi batean setiatu egiten dituzten militarrez, eta Sultana Jaia adibidez egon zan 557 egun eta gau etxetik ezin irten, polizia zinguratuta eta Fatimetuk aipatzen zuen bezala, haren etxera sartzen ziren eta bortxatu, kolpatu eta, bueno, denetarik, amaren eta senideen aurrean, eta hala ere, egunero ateratzen zen, bere ikurrarekin teiatura, ez da, Saharako ikurra astintzera. Emakume Sahararren adorea, kemena eta benetan erresistentzia. Lurralde okupatuetan tortura sistematikoa da, hori Human Rights Watch eta beste erakunde batzuk, Amnistia Internazionalek eta esan izan dute. Bueno, luzatzen ari da, mailingurua, ertz ezberdinei begiratu diogu, erreparatu diogu gauza ezberdinei, igual tartetxo bat utziko dugu, ez dakit baten batek, galderareik egin nahi ote duen, hemen zaudetenak, etxetik zaudetenak, edo ez dakit oaindikan 5 minututxo badauzkagu, galderaren bat behar izan ezkero, eta bestela, pixkat bukatze aldera, bakoitzare eskatuko izuet labur, askotan aipatzen da, sola, Martxelok galdera badaka. Marokoren azkeneko eskaintza izan da autonomia bat ere. Autonomia horretaldeak beran dira estatu batuak, eta Espainiak. Espainiak ezen zaldi bat ditu autonomia eskaintza horrela, Frantzia ere. Ze aukera zarruzko liteke horizoaren barruan, edo bestela horren arte Sahararen defensan diren bertakoen barruan edeteko alden bat, ezaguna da Sahara
Nik uste dut imagina ezina dela, gaur-gaurkoz behintzat, olako irtenbide bat, ez? Fronte Polisarioa gaur egun mugimendu, askapen mugimendu nazional bat izaten jarraitzen du, eta nik uste dut sahararrak dauden lekuan daudela, bai errefuxiatuen kanpalekuetan, bai lurralde okupatuetan, eta bai diasporan daudenak, Fatimeruren kasuan, badanak benetan elkarrekin hartuta daude, eta bat eginda daude gatazka honen irtenbide bakarra independentzia dela, eta esan behar dugu Nazio Batuen erakundeko ebazpen guztiak, eta pila badaude, 100 ebazpen baino gehiago, Marokok lurraldea okupatu zuen egunekoa da lehenengo ebazpena esaten duena Maroko lurraldetik erretiratu egin behar duela, eta esango nuke Fronte Polisarioa benetan apostu horren alde egiten duela, horregatik ere joan ziren gerrara, eta sahararrek zerbait baldin badaukate alde da egia. Beste guztia kontra daukate. Diplomazia eta zea guztia. Baina egia eta nazioarteko zuzenbidea beraien alde dago, argi eta garbi, autodeterminazio eskubidea aitortzen zaie, eta bide bakarra nire ustez izango da egunen batean hori. Lehen aipatu duzu mugimendu asko egon dira, eta Marokok ere aipatu nahiko nuke, Kriston Maroko gehiauzian oso agerian geratu da Europan soborno eta espioi trama itzela daukala, Europa Marokoko zerbitzu sekretu ez beteta dago, eta Europako legebiltzarrean nola baldintzatzen ari diren, hartzen diren erabaki politikoak, nolabait Europako politikariak eta europarlamentariak Marokoko tesietara gerturatzeko. Baina nire ustez, eta hor, Atemet Bujarik argi eta garbi esaten zuen, ezta, uste dutenek sahararrak denboraren biktima izango direla, oker daude, ez dute basamortuaren izaera ezagutzen, eta bueno, gurutzezuk zeo zer erantzi nahi zenuen. Bai, eske, betxo, 80 eta 10 ingurun pakeplana onuko pakeplan beikerura sortu zanen. Harrek eskatzen zon suetena, zenso bat, eta gero botazioa, referendume. Bueno, suetena intzuen eta hori Polisariok 1000 aldiz esan duen. Hori guk momentu hortan hankasartze ikaragarri egin gendun, ze kanpotik ikusita, Martxelok igualet, ematen do Saharan, ez daukela Marokosek dauken armamentuet, nik ikusi ditut tankek amorrauta basamortun Land Rover baten aurren. Marrokiarrak ez dakie basamortun bizitzen eta ez dakie basamortun gerrea iken, ez dakie. Ez dare oituta, ez die basamortu nazi eta ez dakie. Orduan, Polisariok pakeplan hori onartu zon pentsatuz gerran bukaera izango zela. Aizkenen, gerra baten bizizatea ez da ongarrie inontzako. Gerran eoten die, normalen bi alderdi, o bizati. O gaizkita oke bai. Orduan, gerrea konpondu baleike, bukatu baleike, bale. Orduan, sueten aintzan. Zenso aiteko garaien, Polisariok eskatu zon, Espainiko azken zentsoa. Baina, karoia, 88 behatzen gare, genden, eta orduarako marrokiarrak zeren, 200.000 ozak izan baitu, hain ustez 1 milioi erdi edarela, iunen. Eta esan zona bai, orduan, Espaini garaien zerenak, eta beste danak ez. Eta Polisario argi jontzan, eta esan zon, bale, marrokiarrak bai. Zentzatun zituen, eta marrokiarrak ez zuen, gobernuk ez zon onartu marrokiarrak bozkatzea. Zeatik, marrokiarrak badakielako Sahara libre baten eta Sahara handaren aberastasunekin eak marrokiarrak Saharan hobetogo eongo diela
Marruekosen menpe baino. Eta hori gertau, eta handik hilabete batzuta etorri zen ministro bat Madrila, ni akordatzen ez bainat jaiota seituntzen, eta esan zen, el referéndum, no sé qué tal. No, el referéndum no se puede celebrar, porque sabemos de antemano que van a votar los marroquíes, entonces Marruecos no va a admitir nunca que se celebre un referéndum. Zaska. Oain, berdin. Osea, hori da denbora pasatzea, eta zenbait eta denbora gehiago pasa, orduan daukerrago. Orduan daukerrago, daneako. Orduan, nik uste, kontutan eukita, arazo politiko badala, ez dala arazo humanitario bat, sakonen, hasieran, arazo politiko horrei, eta Madriko gobernue badaki zer dan. Ez da beha bakarri, Frantziko akordare, Segurtasun Kontseilune botoa ez dakiz zer bestea, hori danak. Baina ez duazun baten jarri, Pedro Sánchez eta gobernue, osea, beste kide danak nundik tirain bertzaion tirain, da esan, hemen daukezu hau, eta ez zibilitz politiekin, eta ez dakiz zer, ez, beti esan da, Israel eta Marruekos diela, onuko resoluzio gehien aztu dituenak eta kumplitu ez dituenak. Baina ez zaiz errepasatzen. Ez zaiz errepasatzen, Espainiri berdin. Hala da, Juankar bukatzeko, bitzetan, mesedez. Bai, bakarrik izan, hor badagola, ezaugarri bat, Saharakin, beste herrialde asko igual, ez duguna euki, eta da, Nazio Batuen resoluzio guzti bere alde daude. Beraiek izaten dute deskolonizatzeko gelitzen den lurralde bakarra da Afrikan eta referendum bat bitartezin behar dela. Orduan, autonomia bea ez da sartzen resoluzio horren barrun. Ni uste dela maniobra bat iten dutena, ez betetzeko nazioarteak eskatzen diona. Eta bai badaudela, Saharaoiarrak, 25 bilera ukibali magenitun, bat udaletxen euki genuen, eta, diskurtso guztia izan zen, horrena eaukutzi, zenbat gauza egiten dituzten laiune, Sahararen alde, eta ez dakiz zer, eta zenbat proiektu eta Euskal Hogean akiteian edo ez. Baina ziguen gu garen nenguak nahi deuna refusiatu guztik honea etortzea, baina autonomia batea. Eta batzen iz komentari bat ingin nula esan ebezera, bandero iongo espalitzo, Marokoko bandera, eta isili gehitu zian, etzuen ez esan. Egongo, baina desde luego nik ustet eta batimetuko eto jaingo eta gurutze, baina hemen gauden danok eta zuetako gehienak ere momentu honetan eskatzen dana da gauza bat, oinarrizkoa eta da betetzea, erresoluzio guztik izaten dutenak, erreferendum bat inbiar dela eta independentzia nahi bali maue eta nahi dute independentzia izan berrula soluzioa. Barkatu, detalletxo bat bakarrik. Espainik zenbait jaino hola indon, Sahara zan, Fragak esaten zon, la provincia 53, ez da? Bai. Tan espainola como Cuenca esaten zon. Saharako artxibo guztie, desagertu intzan espainolak irten zienen. Eta Sahararrak gehatu zen, dokumentazio espainola zeukien, baina gehatu zen indokumentatuta. Orduan, guk esate bateako hemen ezkontzeko, eta berrezan genuen, unibertsitateko matrikulako, etzeon nundik atera papel hori. Osea, kodigo zibilek esaten mendo, espainolak ez duela bere nazionalitatea onortasun egaltzen, nolata ezezkoa emate ez duen. Sagararrak ez duen ez errezan, baina hola gehatu zen, apateri da bezala. Osea, Espainik indo, baina detalle guztitan dadanetan, baina hola, lasai asko eta oain esaten du hori la ex-kolonia eta ex-Sahara espainol, nondik. Espainiako historiako pasarte beltz bat da, Hegoaldeko Sahararena, Patinetu eta Juan Mari bukatzeko biltzetan zerbait erantzun dira ezue. Sahara libre. Eskatze deun gauza bakarra da legalidade internazionalak esaten du noi betetzea. Gea territorio no autónomo pendiente de deskolonizar. Gea Afrikako azken kolonia oraindik deskolonizatzeke da ona. 21. menden. Eta erantzukizuna daukaten herrialde hauek, benetan
gure historiako asignaturako liburun arrankatuta daon horri hoi, berrizte historiako liburu horta boltatzea, jendeak jakitea gure gatazkei buruz, eta nola, Espainiar kolonia izan ginela, eta horren aurretik nomadak, eta ez daukeula ze ikusik Marrokosokokin. Daukeula gure hizkuntza dela jasanea, daukeu gure janzkera dela almelef eta darra, daukeu gure bandera Marrokosokoakin ez daukela ze ikusik, eta balarrikatzen dugu Sahara libre bat. Osondo bukatzeko, Juan Mari. Nei posamate, gaztiek ondik egola pentsau eta hola borrokatzea. Gu zautu izan ditu zarrak, zaukeen pentsakera eta batailatzeko gogoare, gaztik ondik eta asoziazioak hemen Gipuzkoku eta Euskal Herriko eta launtzeko mun bale modu eta zuen meitzet indar hori ez galdu eta beti aurrea. Beti aurrea. Bueno, eskerrik asko, Juankar, Gurutze, Fatimetu, Juan Mari, eta bertaratu zareten guztiei ere, sukran, eskerrik asko, espero dezagun, sahararrak beraien herrialdera itzuli izatea, azkar bainoren, Sahara libre, Gurutzek bere etxean, aipatu zidan, nola Berlingo harresia ere bazirudien hor betiko egongo zala eta egun batetik bestera erori egin zan. Espero dugu Sahararekin berdin gertatzea eta egun batetik bestera askatasuna izatea. Eskerrik asko eta mila esker, sukran.